ze urduritasun sortzen duen musika honek. Ez dakinik ez dute dugun egonen batean aldatu ere egin beharko. Arratsalde on guztioi, amaitu da zinemaldia eta gu bueltatu gara gure ohiko estudiora. Bueno, ohikoak ere badu aldaketaren bat, baina bai, bagaude dagoeneko preste toki berrian berriro. Bai da, gainera denboraldia berriro astea bezalagoa da. Astelena ondan hori. Hainbeste egun, zinemaldiarekin matraka eman ezibili garera, tira, ipatu berko ditugu. Irabazleak, ez da? Venga, preparatuta etorri naiz, hasi galdezka. Enpoiatu indezu? Bai. Ia, film honenaren urrezko maskorra. Das Hatskizi, beginning. Great honor and pride that we give the Concha de Oro to Dasatskisi, beginning by Dea Kulumbegashvili. Urrezko. Bitu. Vale, zuzendari honenaren zilarrezko maskorra? Dea Kulumbegashvili, Das Hatchaski. Oio, ma. Ondo ikasi txigarrizu, Bai, ba. Emakumezko aktore honenaren zilarrezko maskorra, ia? Ba, ia Sukistashvili, Das Hatchiski baita. Kasi pronunzia ezinak diren izenak. Vale, eta gidoi honenaren epaimaiaren sarila? Das Hatskizi baita. Baina, eta hor bai izen bat ikusi, nik idoien nahi tirakurtzea. Dea Kulumbegashvili eta Rati Oneli. Hola bai. Ole. Bueno, prestatuta etorri zara, film baten izena ikastearekin nahikoa zenun, baina behintzat, ziren hori zen gehiago esateko, azerrak azta izan den Dasatskizik, Bueno, a ver, meritorik ezkendu, Anisakiz ekarten dago gora, ez? Dasatskizik. Zu baian. Baina film gehiago badauzkat aipatzeko, Aurreko astean behin eta berriz saio honetan aipatu zen pelikula batek gazteriaren TCM saria irabazi du. Ben Sharrock zuzendariaren Limbok. Maitena Salinas, Imanol González Gurutxaga eta Oiana Maritorena pozik egongo dira. Eta Euskal Zinemaren irizar sarile hanek irabazi da bela. Lasterrukiko dugu da bizpere, zainudo elkarrizketatzeko aukera, zinemaldiren age guztia hau paseta gero, ez? Laster. Hoi da. Baina juna guztia apuntatzen, Gaur egunean behin lehiaketa hasiko da eta noizean behin zinemari buruzko galderak agertzen dira. Inbarko deu, talde bat, egunean behin. Zuk fari bauk ez du egunean behin? Egunean behin, ez, baina bajatu biot. Jau, bardeu, bigarren kafeko nadare, pegatzi ikerlo oro bari, izatea oso ona bigarren egunean behinen. Bai. Bueno, batira, prestatuko dugu, eta efemerideak ere nola galdetzen dituzten, hasiko gara gaurko egunez zer gure tartetxoarekin. 1978an, The Beatlesen Hey Jude kanta argitaratu zen. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. Zego. Bai. Bitu bestalde batetik, 1981an Miles Davis estatu batuetako jazz trompeta jotzaile eta musikagile zendu zan. 2015en NASAko zientzialariek Marten ura badagoela baieztatu zuten. Take a look at the long man beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know who's in the best-selling show. Is their life on Mars? Esan bezala amaitu da zinemaldia, baina guk saioa beteta daukagu gaur. Bai, bitu, beste persona bat zendu zana izan zen, Louis Pasteur, mikrobiologiaren aita. Hortik dator, pasteurizazioa prozesuaren izena. Hori aitzaki hartuta, gaur Eneritz Otamendi Igeldoko esnegilea elkarrizketatuko dugu. Eta Nora Otaizak seten ingeles txakurrak bildu eta hauek adopzioan ematen lan egiten duen Setters Home elkartari buruz hitz egingo digu. Txakurrekiko dudan obsesioa ez da izendatuko programa honetan, Kafearena etzaizu etorriko programa honekin, Eta gaur Elisabet Olaskoaga izango dugu gurean, aurreko astean sexu esplotazioaren eta emakumeen neskatuen salerosketaren aurkako nazioarteko eguna izan zen, eta horri buruzko datu batzuk ere eskainiko dizkigu eta noski horren inguruko begira da. Bueno, asingo arazta?
Iraiak 28 ditu gaur, eta zoritxarrez, astelena da. Hemen txeri ginen, dagoeneko Elisabet Olaskoaga iritsi dela, eta arekin hitz egin, baina orkestu beharko dugu, gaurko bigarren kafearen lantaldea, zuekin, Fariba Xeikan. Arratsaldeon, Nigo. Yuri Ezeiza. Arratsaldeon. Eta aipatu dugula, dagoeneko agurtu ere egingo dugu, Elisabet Olaskoaga, arratsaldeon. Ui, zerbait ez dugu prestatu. Horren, bai, arratsaldeon? Arratsaldeon. Hola, bai. Eta izketan ere zaizuen hau, Inigo Asensio bigarren kafea, gaur 60garrena du, astelena da, baina hau gaindituko dugu, Bueno, gure kafetegiaren hots bereziarekin, dagoeneko prest gara saioari esera mateko, eta sarreran ez du entzun, baina nik gogare badut Miles pixka bat entzuteko. Eta gaurko asteleneko saio hau, bere trompeta doinuarekin arrankatzeko eta martxan jartzeko, beraz, arekin helduko diogu, gure maite duten tarteari. Epa, hasi gara, beti ez dela, hemen bat eta bestea dela, eta hau astelena, hau bai da Miles. Ez dela bai Starlight mitikoaren, Milesen bertsioa. Prestatu dituzu maite dutak? Ez. Zu hasi, nik maite dut, lenguan esan zenun kurkuma zalea zinela, eta gaur Goiurik esan du, nik kurkuma koloreko jerretxea jarreko dut, artiezko jertxe ederra, Faribari ongitorri egiteko. Eskerrik asko, Goiurik. Zuretzako. Esker. Nik gaia musika honekin maite ditu oinetan masajeak. Wow. Nik bai. Pila bat. Eta askotan ematen dizkizute? Azken aldian bai. Zorteduna zu. 2 edo 3 astien. Bueno. Masajetaz ari gara, ez? Bai, masajetaz ari gara. Ez digabe, 2 edo 3 astean, gauz asko izan daitezkelako. Gauz asko. Goiuri, zure maite duta. Vale, nik maite ditut etxe aldatzen laguntzen dizuten lagunak. Ze gauza ez maitagarria den etxe aldatu behar izatea. Bai. Baina ze ondo dauzkazunen lagunak laguntzeko prest daudenak. Eta ze ez maitagarria den etxe bila hasi eta alokairuan etxerik ez dagoela jakitea. Eskerrik asko Inigo gogorarazteagatik. Eta zenbat gauza galtzen dien, esaten dabe etxe aldaketa bat zute bat bezalakoa dela. Zute baten bezain beste gauza desagertzen diela. Eta osasuna galtzen da ere. Eta osasuna, bai. Nik gaur goizen, lanea etortzekon kasi arropa gabe etorri naiz. Denak kajan sartuta, enun ezer aurkitzen. Baina,
Behintzat nire kurkuma koloreko Bai. jertxea aurkitu dut. Barkatu, ni naiz, gaur sexualitatea hitz egin behar dugula dakidala da, baino, igual, entre ia arropa gabe etorri naiz, eta astean bi hiru aldiz hoiek, astelena izango da. Bueno, ez dakit Elisabet Olaskoagak bere maite dut eta prestatu duen, ez diogu abixatu. Bueno, maitatzeko goz asko daude, pentsa, egunero gara hemen botatzen eta lare asmatzen ditugu, beraz. Bueno, ni kurkuma baitare maite dudanez, eta gainera kolore hori oso polita eta atsegina dut, eta gainera nik esango nuke bigarren txakrarekin lotuta dagoela, eta bigarren txakra hori sexualitatearekin lotua. Orduan, nire gustokoa. Lotura biztan. Horregatik, nabien bezala. Horregatik. Bigarren txakraren ateak zabaldu ditut. Hoi izango da. Ni hor txari nahi zentzuten Milesek kontzertu zoragarri hontan zeraman kontrabajista, kind of blue diskotik ateratako kantua, eta baliatuko dut lotura egiteko, maite dut kontrabajoa, instrumentu bezala. Eta abandonatuta daukat nire kontrabajoa. Beraz, izango da, maite dut barkatu bat. Maite zaitut, eta zindagizut, Tolosan gaudela, gure estudioan esentatuta, datozen egunetan hartuko dugula tartetxo bat, elkarrekin jotzen. Bidan nire maite duta. Nire kontrabajoa maite duta, edo instrumentua bera. Eta noski, ez dut entzuten ari garen horrek bezala jotzen. Izena dauka? Bida. Jarri nahi diozu? Pentsatuko ez, zerbait. Euren baten bida, hemen oso ondo geratuko zen. Egia da leku asko jaten dula, baina egia da badugu pianotxo bat, badugu egurrezko gauza desente, oraindik desorden puntu bat ere badago, baina esango nuke ondo geratuko zela hemen kontrabajoa. Bai. Eta bida, edo zinegunetan, etorriko da hemendik Iker Lauroba, edo etorriko da Marcos Esteban, eta erabiliko dugu. Oire jotzen du Iker Lauroba? Ikerrek kontrabajoa oso ondo jotzen. Jesus! Ikerrek jotzen zuen kontrabajoa gurekin, Charlie and the Colors izeneko proiektuan, eta orain esango nuke, Ainhoa Larrañagarekin ere kontrabajoa jotzen da bilela. Bai. Bai. Bueno, da makizkigu bi aste Iker Lauro bat azizketan, eta oraindik ez da saldo. Datorren astean dator. Datorren aste artean dator. Vale. Baina anekdotat kontatuko dizu, eta honiz bai kontatu izan dut. Iker Lauro bari behin esan genio, Iker gabiltza Charlierekin eta Uriol Flores zegoen baterian, eta gabiltza zea, kontrabajista bila, eta ez da zer da. Santzun, igual erosikoet bat, eta ingen ja. Handik enbiazetara Ikerrek kontrabajo erosizun, eta lau aste beranduago, Bukouskin kontzertu hemen genuen lehenengoz, eta Iker kontrarekin juntzen. Artista. Bai, makina bat. Bizitza horrelakoa da. Bueno, nire maite duta esan da, galetu bar diogu Elisabeti. Elisabet, usain bat aukeratu beharko bat zenu? Usaina? Gustokoa zaizun usain bat? Zein aukeratuko zenuke? Balda hola usainik nabarmenduko zenukena? Orain burura etortzen zait, atzo egon itzala belarditan eta menta usaia etortzen zaitu. Usaietaz hitz egin behar dugu. Aromaterapia hitz egin behar dugu, Fari Baxeikanekin, baina kokatu beharko dugu, ze aromaterapia usain festa bat baino gehiago ere bada. Badu helburua, badu gaitasuna, badira gauza gehiago, gustoko ditugun usaietatik, haratago, ez da, Fari? Bai, aromaterapia oso termino zabala da. Aromaterapia berba berez 20. mendearen hasieran agertu zen, oliozentzien eta hainbat landareren erabilerari erreferentzia egiteko. Berez antzinako egipziar zibilizazioan dauka jatorria, aromaterapiak, egipziarrek alegia oso ondo ezagutze bizen landaren propietateak, Kleopatrak adibidez, asko zekien, ez? Esentzi buruz, landari buruz, gainera danok dakigu Kleopatrak itxura ia perfektua zeukala, ez?
berak zekierako ze esentzi erabili, nola nahastu esentzi hauek, emaitza onenak lortu ahal izateko. 19. mende eta 20. mendearen hasiera bitartean hasi ziren landare eta esentzia hauekin egindako pomada eta infusioa komerzializatzen. Hala ere, praktika honek ez zuen luzaroan jarraitu zientziak esarritako inposizioa dela eta. Badakigu baita, 1920an, René Maurice Gattefosse kimiko frantsesak, perfumen enpresa bat zeukanak, landaren propietateetan berriz murgildu zala, ez? Eta diote lanean zegonolako baten, eskua larri errezuela, eskua lavanda olioan sartu bala, eta bapatean sendatu zitzaiola, anpoiari gelditu gabe, perfecto gelditu zitzaion. Eta horrekin batera, dinoe, jaiozala aromaterapia modernoa. Hala ere, aromaterapiaren urrea dina, 1980 hasi zen, zientzia berriz landaren propietateak aztertzen hasi zanean. Badakigu baita, aspirina, azido azetil salizilikoa, salizina deitzen dan sustantzia kimiko batetik datorrela. Sauzearen azalean aurkitu daitekeena. Zerrena, Sauzea. Satxaren azalean, bai. Satxa, bale. Bai. Satxaren propietatea analgesikoak eta lasaigarriak oso ezagunak dira. Ja, Hipokratesek erabiltzen zuen satxaren tea, sukarra eta mina baretzeko. Bueno, hau esan da, badakigu baita, 150 bat landaretatik atera direla esentziak. Eta esentzi bakoitzak inigo daukala bere personalidadea. Esentzi bakoitzak persona bat bezalakoa da. Eta bere komplejidadea dauzka eta bere ezaugarriak. Olio esentzialek glandula hormonaletan dute eragin zuzena. Euren sustantzia fitoaktiboak organoetan dute eragina. Eta efekto fisikoak eta psikoemozionalak dituzte pertsonengan. Aromaterapia baita espiritualidadeekin oso lotuta dau. Aromaterapiaren barruan, guk gaur esentzi buruz, olio esentzi buruz hitz egingo dugu. Olio hauek erabilera topikoa daukate, inhalazioak egiteko erabiltzen dira, bainuak egiteko, eta kosmetikan ere pila bat erabiltzen die, gaur egun. Zuri honetan masajea ematea gustatzen zaizun hortan, olio aromaterapikoak erabiltzea gustatzen zaizu edo? Oraindik ez probatu, baina badaukate asmoa beste olioren batekin nahasteko. Gainera ez da jakingo duzu, baina Egipton adibidez, momifikazio prozesutarako olio esentzial hauek erabiltzen zituzten, batipat inciensoa, mirra eta zedroaren olioak. Bueno, eta ja sartuko gara apurtxu bat esentzi bakoitzak dauzkan ezaugarri eta onuretan. Alan dabe esan behar da, esentziak berez ezin diela gordinik erabili. Beti dela gomendagarria esentzia bat aplikatu baino lehen hau, olio neutro bat aplikatzea edo krema bat, adibidez. Eta gero ja esentzia konkretu horren tanta batzuk botatzea, ez? Adibidez, esentzia batzuk oso irritanteak izan daitezke azalarentzako batez ere kanelaren esentzian niri gertatu izan jat, ni kanela pila bat erabiltzen dut, oso afrodiziako da gainera, eta pasatu izan jat askotan bera bota dotela zebezemon barik eta azala pixka bat gorritu jatela. Nik kanelaren afrodiziako aipatu duzunean, esan dut, hori egi izango da, edo izango da leyenda bat, eta pentsatut, gero hau Elisabetekin aipatu behar dugu, gai interesgarria da, hor badaude jaki eta usai, ez dakit, erotikoagoak, edo direla uste dugunak, baina, gero horren inguruan ere aritu beharko dugu. Ea mito batzuk altxatzen ditugun, edo ez, akaso egia da, badu zerbait hor. Esentzia bakoitza, esentzia bakoitzak esan dugu personalidade bat daukala, ez? Bebai esan daiteke, esentzia bakoitza instrumento batekin dela konparablea, ez?
Eta, bueno, esentzia asko nahazten baditugu, kriston kontzertu politat ere egin dezakegu. Orduen, interesantea da nire ustez batzutan, esentzia hauek nahazten jakitea, ez? Segun ze musika egin nahi dugun. Bada gauza bat, orain dela urte batzuk pasako zian, 10 baino gehiago. 2009 izango zen, antolatu genuen, friki kuadrilla bat juntatu ginen, eta Evolution and Love izeneko emanaldi bat, eta nion tematuta emanaldi hortan, musika, antzerkia, dantza, eta irudia uztartzeaz gain, usainak ere uztartu behar genitula. Eta ibili nintzen bilatzen, momentu konkretu batean, antzoki bat, usaimenez jantziotez ezaken sistemaren batek, eta pentsatzen non bila, tio. Flipatu da zea, hau egongo da, oso garesti izango da, eta gero pentsatzen non, hemendik denbora gutxira, ikusiko dugu gehiago. Eta nik ez dut oraindik ikusi, baina iruditzen zait jokatzeko moduko elementu bat, antzoki batean kontrolatu behar dela, ze usaina oso fuertea balin bada. Baina ondo kontrolatuta, arte estenikoetan eta usaimena kitzikatzea ere, iruditzen zaitu oso gauza interesgarria izango litzatekeela, eta pentsa, 11 urte pasa dira, eta nik pentsat ez dut inonto bat horrelako hori. Bueno, egiten da, bost deitzen zaien pelikula hoietan, aulkia moitzen dela... Bai, horre usainak botatzen dira. Horre usainak botatzen dira. Beraz, sistema egon badago. Bai. Bueno, ez segi. Gora aipatzen apurke bitu hasiko gara albakarekin adibidez. Albaka oso aproposa da buruko minarentzako, migrainentzako batez ere. Eta baita min fisiko eta mentalak pairatzeko. Kanela. Kanela esan dugu oso afrodisiakoa dela, pizgarria, estimulantea oso. Aroma oso beroa da, oso indartsua eta potentzia handia daukana. Baita oso irritantea da, beraz, burua gazte erabili behar dugu. Zedroak efektu oso lasaigarria dauzka bebai, nik erabili izan dut, eta nahiko desestresantea da. Klaboa eta ez moskorrana, ez. Neke fisiko eta mentalantzako da oso aproposa, eta baita min muskular eta min artikulazioko minantzako. Geranioa be oso antidepresibo fuertea da, emozioak estabilizatzeko balio da bena. Jengibrea da kurkuma eta pimentoia eta gero nire landare edo espezia gustokoena. Nire oso jengibre zalea naiz. Bai, nire... Bueno, piperrautxaren ere bai, kurkuma, desiente erabiltzen dut, oin egia da, enauela inbeste, ez da egit, ekstitatzen. Atrapatuko zaitu. Bai, baina zapore igual neutrogoa du, ez da, baina jengibrea eta piperrautxa, no da, pimenton de la vera, ez? Piperrautx pikante gorri hori, zoragarria. Eta orain, Ibarran ari dira egiten, aizpa batzuk, Ibarrako piperretik abiatuta piperrautxa. Zait izen etorriko, hemen ondoan dugun ama tabernak erabiltzen du, ama, ez zait etorriko, baina horre egiten dut dira gertuan, eta oso goxoa dago, ez da intensua, baina bai. Bai, neke fisikoarentzako oso nada, eta neke sexualarentzako baita, hau da, Viagraren antzeko efektuak izan ditzazke jengibreak. Daro beste puntan, beste poloan daukagu, bai? Elixabet apuntatzen ari da. Beste puntan, beste poloan daukagu lavanda. Sedante edo lasaigarri oso efektiboa da, oso eraginkorra. Lehen aipatu dugu, ez? René Maurice kimiko frantses honek nola sartu eban eskua labandan eta lasai baten laster baten sendatu zitzaiola. Insomnioarentzako da primerakoa. Ui behar dut nik. Eta histeria eta depresioantzako bai. Oso lagungarria. Emozio hauek zeharo baretzen da bezalako. Oin beste esentzi batzutara pasatuko gara, esentzia zitrikoak direna, adibidez, zitrikoetara, mandarina, naranja. Esentzia hauek oso lasaigarriak die eta alaitasuna ekarten da bienak. Fruitetatik ateratzen diren esentzia hauek nahiko esentzia neutroak dira. Eta asko erabiltzen dira udako fragantziak edo udako perfumeak egiteko.
gazteentzako perfumeak egiteko, umeentzako koloniak egiteko, beraz, udarako limoi, bergamota, naranja edo mandarinaren esentzien erabilera oso aproposa da. Bergamota usaila ikara geruzten eta perfumerian asko erabiltzen da bergamota, ez? Bai, Perfumen, aipatu duen zedroa ere bai. zedroare bai. Jo badira asko oso bai. Ba, fruitetatik ateratzen dien esentzia hauek esaten da biediela esentzia sexualak. Berez, akaso ez dauzkatelako gainontzeko esentziak dauzkaten hain ezaugarri zehatzak edo espezifikoak. Mandarino saia gustatzen zaizue? Pila bat. Bai. Bai, Bueno, Zahararen olora mandarina eskantu honekin egingo dugu tartetxoa eta segitan jarraituko dugu faribarekin zitrikoetan murgituta. Y vas a oscuras, buscas a tientas el olor a mandarinas. Me lo esperas y nos gusta, aunque no me lo digas, que luego hacerlo no nos cuesta nada. No quiero un final feliz, solo quiero hacerlo, repartir el amor, retrasar el momento de irnos, y al despegarnos no dejar inmolarse el pecho, repartir el placer, prolongar el encanto de vernos. Y huele a casa como al volver de vacaciones en septiembre, como a café con leche hirviendo, como a manta y tele, como si fueras tú el que he sido siempre. No quiero un final feliz, solo quiero hacerlo, repartir el amor, retrasar el momento de irnos, y al despegarnos no dejar inmolarse el pecho, repartir el placer, prolongar el encanto de vernos, flotar y brillar, y Pena daukat orain, ze mandarinak erostekotan izan naiz, duela ordu bete. Barkatu, bai, eta hor geratu naiz. Presakaren biltzara eta ez dakizera hasi dut erosi. Eta pentsa orain mandarinatzugiak ze joko emango liguketen. Bai. Ze sortzen dizu, mandarinaren usaiak? Ze dakartzu burura? Umetako horiotzapenak Bai. igual lagunek az da jolasien, parkien, uden. Nei bai, Bai. merienda, eskolatik Bai. ateatakon Bai. askatasun hoi. Ze ondo klasia bukatu die. Zuek Hori da. usten dezu etxean mandarina zala hola agerian usain hori usteko etxetik? Nik bintzat asko egiten dut hori. Ba ez. Nik mandarina zalak hortxe uste ditut mai gainean, txukun xamar jartzen saiatzen naiz, baina Ni kotxien eite dut hori. bai da. Bai, kotxien jatutenean, han izte dut. Mhm. Bueno, adibidez, naranja, mandarina, limoia eta nahastea, hobitu, ze esentzi zitriko, ze esentzi alaitasunez, pizgarri dien. Bestalde batetik, mantzanilla erromatarra.
daukagu. Zina mantzanilla erromatarra? Ba, mantzanilla bezala ezagutzen duguna. Vale. Erroman daukalako Bere jatorria, jatorria, ahi ba. bai. Sabeleko minentzako badakigu oso aproposa dela, oso ona dela, batez be infusio bezala hartunde. Min muskularrentzako be oso ona da, antiespasmodikoa da eta antiinflamatorioa. Beste alde batetik, menta aipatu dugu lehen, ez? Menta, adibidez masajeak emoteko ezin hobea da. Bueno, ya hasta horrengoan badakit segaz Bueno, emongo masajeekin fariba, oinetan mesedez. masaje, bai. Pentsamendu txarrak eta ardurak despejatzeko oso lagungarria da. Eta menta deitzen jako landare honi, erromatarrek esaten zutelako gaztelaniaz mente bezala, bueno, ezagutzen dara, mentea despejatzen zuela. Eta baita mentez izeneko jainkosa baten omenez jarri zitzaion bari, menta. Beste alde batetik, mejorana, ez dakit ezagutzen zuen, mejorana. Mejorana, bai, mejorana izeneko landare bat ere badau, hileroko mina baretzeko oso ona dana. Pinuana, ez dakit noiz usaindu, bueno, pinuen usainan. Hau kotxetan oiko izatea, ez da? Bai, kotxetan edo... Bai, bazion, Ismael Serrano abesti bat esaten zula, guela pino el coche y el mar a gasolina. Nola tematu garen, ez? Kotxeari eman nahien naturaren usaia hartu beharrean. Bai, nik pinu usaia oso horrek bai konektatzen hau umearoarekin eta erretxinak ere. Txikitan guatzen Segoviako erretxiki batera joaten ginela, eta amak biltzen duen erretxina, zen medikoak esan zion nik arnaz arazoan euskan, edo asman ukan txikitan, eta orduan arrantzako zona zela, eta erretxina hori jartzeko usaitzeko, eta orduan, karo, itezun pilatu, gero urte guztirako hemen, gure negu euritsuan eukitzeko. Eta oso zai goxu egiten zait, eta pentsa, beti ere badirudiez, pinudiak oso barrukaldea, baina diez landa girora hurbiltzen balin mazara, pinudiak itxasondoan daude, eta hor pinuen usaia oso antzekoa da, baina badago kresal usain hori, ez? Gatzarekin nahazten den usai hori, eta oso kombinazio berezia egiten zait. Area, pinua eta gatza horre. Eta garbitzeko produktetan asko erabiltzen da, lurre garbitzeko, ez? Pinuaren esentzia. Bueno, pinua beste esentzi bero bat da, kanela edo romeroa dan modukoa, nervio sistema baretzen laguntzen deu, eta energia eta argizate iturri aparta da. Bueno, bezalde batetik, azahar, Sevillako abesti famatorretan agertzen den lore hori. Azahar edo neroli ere ditzen zaio, eta lavandaren antzeko efektuak dauzka, oso da insomnioarentzako, depresioarentzako, hileroko minantzako eta tensioak eta bebai bajatuteko. Lore zuri guztietatik ateratako esentziak dauzkate propietate lasaigarriak eta analgesikoak. Kasu honetan azarra lore zuri bat da. Laranja lorea, alegia. Laranjondotik ateratzen den lorea. Eta, bai. Bueno, eta romeroa daukagu oin. Erreginie edo errie. Oso nada, nekatuta zauzenerako, erremedio paregabie da. Osa, barrandan atera naizunga horretan kantzeta zauzela, bota romeroa barra, igurtzi gorpuz guztiz izier, eta gaba epiko bat izango zu. Oain parranda gutxi. Eta fanian. Nik adibidez, romeroa pila bat erabilizan dut, eta irabiltzen dut, oraindik, hemen ekarri otzu gero usaindu nahi bazue, eta kriston energikoa da inigo gutzu. Zepena irratitik ezin dala usaindu. Hori ere lortu behar dugu denborarekin. Antzokietan aipatzen nuen hori. Flipatu iteit. Erromeroak estimuletzan deu dana, gorputze, burue, memorize, danatarako da, dana gora eramateko. Dana? Dana. Hau ere gero aipatu behar dugu Elisabetekin. Eta, bueno, bukatzeko tomilloa oso tonifikatzailona da, ez? Energizantea baita, energia ematen dagoena. Orda, nire galdera da, galdera bat botako zuen, zuek ze zentzik zari, edo ze zentzigaz? Ze zaila. Ostras, galdera.
Nik pentsatu ezak eta programa antzear bota. Bai. Eta ezagunen batek laguntzen balin baditu, ezagunen balde entzuten ari balin bada esaten badu, Asensio eske zuzea, ez dakize usain edo esentzi hau, ez daukat oso garbi, Galdera zaila da. Zuko juri badakizu? Ez, behidatzen nahi naiz, korrika, Nik uste nere koloniak, zer daukan, eta hola, bota behar nun, hola, nik usaitzen dut hau, baina ez dakit, behidatzen nahi naiz. Lehenu aipatu dizut, pinua eta gatza, eta nik banun kolonia bat, eta nire normalen udarako kolonia da, gainera, nahiko sinestesikoa naiz, orduan nik koloreetan ikusten ditut usainak askotan, eta kolonia hori beti ikusi dut berde xamar. Berde eta horiska uda giroarekin lotzen duelako beti. Eta ark bazun, niretzat, gazi usaia pixkat. Puntu gazi bat, nahiko zitrikoa zen, baina nahiko gazia. Eta puntu gazi horrek flipatzen nindun da, inizen nion inorri kontatu, gaziot kontatzen, ze kolonia dan, zeitzei bat ere gustatzen noraite iritsi, pentsatzita duten ikus gertatzen zaigula, ez? Noraite iritsi eta sentitzea usaia zure usain berdina beste norbaitek baduela espazio hortan. Eta garai batean, oikoak ziren perfume batzuk modan jarri zian, lortu nunean ja bat esaten abia, ez dut, inorri iztio topatuko. Orduan, ez dakit, gatza ez da izango, baino gazi xamarra den usainen bat edo, ez dakit, bilatu beharko nuke. Bueno, lanzaia jarri diguzu, Elixabet, zuri eman dizu aukerarik pentsatzeko zure esentzia zindan? Erabili izan ditu desente, nik masajeak eman ditu bolara luze batian, masaje sensitiboak, eta erabili izan ditut azahar, adibidez, asko gustatzen zait, mandarina ere bai, eta romero ere bai. Romero batez ere mutilei asko gustatzen zitzaie. Romeroa biolontxeloan solo bat entzuti modu. Wow! Flipatu nago konparazioarrek. Badauka Romeroak biolontxelotik. Bai, Iker. Andra baltza kantoietan, ez dute bero gailurik, ez da ere maitale. Zatu etxe barrura, nire ondora, noa. Etxe barrura, zure ondora. Bueno, aurreko astean, irailaren 23an, sexu esplotazioaren eta emakumeen naiz neskatuen salerosketaren aurkako nazioarteko eguna izan zen. 1989tik ospatzen da, 1913ko irailaren 23an aldarrikatu baitzen haurren prostituzioaren aurkako lehen legea, eta hori Argentinan izan zen. Gizakien salerosketa giza eskubideen urraketa sakona da, eta gehienetan sexu esplotazioa du helburu. Pertsonen, batez ere emakumeetan eskatuen askatasuna mugatu eta haien duintasunari eraso egiten dio. Sexu esplotazioarekin amaitzeko ikusarazi egin behar da eta gure inguruan badagoela ohartu. Zerua oskarbi da, emakume ederrentzat. Uste dut gaiak baduela nahikoa pixu, aipatu ditugun sexualitatearen inguruko bestelako gauza horiek, akaso saioaren beste momentu baterako utziko ditugula, Elixabet, pixkat beranduago hartuko diogu usainen eta excitazio sexualarekin edo lodo ditzak egon gauzak. Ze kasu honetan sexualitatetik gertu baina beste giro batean, ez, goiurik aurreratu den moduan, ariko gara, esplotazio sexualaren inguruan. Bai. Gai gordina. Zer da, esplotazio sexuala? Nik uste dut... Gauz asko esan nahi dut, ez da burura atorkigun lehenengo gauza hori bakarrik. Nahiko ez nuken gauza bat, ez bizitzea. Eta oraindik oso izkutuan dagoen gai bat. Oso gutxi hitz egiten da horri buruz, ez? Hemen gertatzen dana, Euskal Herrian gertatzen da. Ezagutzen dugu danok, 15. mendean zenbat trata eta trafiko persona egontzan, esklabuak eta Afrikatik Ameriketara eta eramaten zituztela, eta abolizioa, baina
ez da inoiz eten, jarraitu izan du, ez? Eta prostituzioarekin, bidai sexualekin, oraindik zenbat herritan haur txikiak eskondu egiten dituzte derrigortutak, dala emakumeak erostea, ez? Azken finean. Eta hor nik esango nuke 3 gauzak aipatu behar direla eta erreflexio bat egin beharko genula gizarte moduan, ez? Ze gertatzen ari den gizarte honetan, merkantilismo hori, ez? Emakumea erabiltzea, erostea, bere gorputza horrela tratatzea, ez? Eta sexuala deitzea. Nola da posible, ez? Sexualitatea lehengo astean komentatu bagenu, ez? Plazerrarekin, komunikazioarekin, erlazionatuta balin badago, hemen sexuala da. Honek ez dauka zer ikusiri sexualarekin, ez? Uste dut, konfunditzen ari garela terminoak. Eta merkantilismo honekin, noski, aurretik hasita emakume helduak arte, baita ere aipatu beharko zan zergatik, ez? Trata hau, bezero asko dagoelako. Askotan, bada eztabaida bat oraindik ere gauzatu behar dena, eta da zergatik feminismoak ezin duen kapitalista izan. Horrelako egoerek uste dut oso argi azaltzen dutela, zergatik feminismotik egiten diren borrokek ezin duten merkantilismo horrekin eta kapitalismoaren legeekin bat egin. Bueno, badaude datu batzuk, ezta? Munduan, leku batzutan batzuk diote 12 milioi direla, beste batzuk 34 milioi direla. Ezin gaitezke fiatu datu horietaz, ez da, Elisabet? Dirudienez, ez. Datu asko agertzen dira, depende nork egin duen ikerketa eta nun egin duen eta zein urtetan egin duen eta nola egin den ikerketa hori, datu ezberdinak daude. Dakiguna da, altuak direla, diru asko mugitzen duna, esaten dute, ez? Prostituzioa, pornografia, trata, hau dana, drogakin eta armekin batera, mundua mugitzen dula, orduan, asko. Zifra bat ezin jarri, eta gainera olako zifra nire buruan ez dira sartzen ez da ere. Egia da kosta egiten zegula, ez? Halako kopuruetan arazo bati, tamaina ere arazo bati ematen ote dion kopuruak, egia da kopuruak, noski baduela, ez? Zerbait neurtzerakoan garrantzia, nire izena puntu bat non arazoa bere horretan den arazo, ez? Eta kopuruek ere zentzua galtzen duten, ez? Azkenean. Bai. Bueno, naiz eta datu hietaz ezin garen asko fiatu, nik datu bat bota nahi dut, dala, estatu mailan prostituzioan lan egiten duten 85% bere voluntaren kontra egiten duela. Eta dala salerosketatik datorren jendea. Eta iritze zait dala zifra bat oso handia eta horrekin, esaldi honek kontra egiten diola jende askok esaten dudana, behaiek nahi balin badute horretan lan egin, zein zarazu esateko ezin dula horretan lan egin 85%. Uste dut nahikoa testigantza bildu ditugula dagoeneko, ez jakiteko azkenean arazo migratorioarekin lotutako arazo bat dela, arazo migratorioaren akaso alderik gordinena edo gogorrena, baina azkenean hori dela gertatzen dena, ez? Lanpostu baterako herrialde aldatzeko Europara, mendebaldera egiteko aukera bezala saltzen dela askotan proposamen faltsu bat, eta ona iristerakoan topatzen dutena da besterik ez dagoela, ez? Esplotazio sexuala edo norbaiten etekin ekonomirako euren gorputza bortxatua izatera behartuta egotea, ez, Elisabete? Azkenean nik uste drama hori askotan entzun dugula dagoeneko, ez dut uste inor ez ustean arrapa ezakenik gaur egun 2020 urtean, ez? Ez, horregatik, ez, niri hori da baitare harritzen nauena, ez? Denok entzun badugu hori, gizonak ere bai entzun dute, ez? Eta nola da posible preste egotea hori konsumitzeko, ez? Hori erosteko, ordaintzeko. Eta daukan
ondorioak, ez? Olako paidatzen duen emakume batentzat, ez? Sufrimendu ikaragarria, fisikoa eta psikologikoa. Hor, fisikoan, askotan, claro, ez sentitzeko droga, baina violentzia handia dago. Hor, emakume batek ezin du ezeskoa izan. Eta ezeskoa esaten badu, Zigortu inguiako. zigortu eta askotan kolpatu, ez? Orduan, oso egoera latzan bizi dira. Egin behar dute beti botereak dirua daukana nahi duna. Bai, botere antitereak. Orduan, hemen sexualitatea gutxi. Boterea, kontrola, violentzia, gero gainera, askotan eta askotan, ez, prostitutak ejatzen diana. Gizonak, beraien bezeroak gehiengoak gizonak dira, eta ez dutela kondoia erabili nahi. Gainera hor, askotan, gaixotasunak. Garai sartzen badira gaixotasun asko, sendatzen dira, baina depende zein lekutan, zein herrin, ezin dira ez da ere medikura jun. Orduan, fizikoki ja oso gaizki ateratzen dira hortik. Nahi gabeko haurdunaldiak zenbat eta zenbat, ez? Ama izan behar, nahi gabe, olako egoera batean, edo aborto batetik pasau, edo, ez, latza da. Ja hori fizikoa, psikologikoak, askoz latzagoak, askoz luzeagoak, gero baita ere sendatzeko, ez, orduan, autoestuma oso bajua, oso, oso gogorra. Eta gainera, izaten zenutena, biktima da gainera kulpabilizatuta ateratzen dana. Eta emakume asko gainera komentatzen dute, eta berak erabaki dulako, berak nahi dulako, badaude asko nahita egiten dutelako, gustoko dutelako. Eta ez da egia. Ez da egia. Bada, gatazka edo eztabaida sakon txamarra, ez, borondatearen aitzakia, ez dakit, sabelaldi suborgatuen edo gestazio suborgatuaren gaien ere, eztabaidaren oinarrian dago. Eta pentsa, hor, zenbat eztabaida eta zenbat, esango nuke, iritzi aldaketa edo tesi aldaketa egon diren alderdi kritikoenetatik, ez? Beraz, ez da gai erresa lenguastean, ala ere, nazioarteko egun horren aitzakian izan ziren bat mobilizazio, hainbat protesta, eta uste dut Elisabet Olaskoaga, hoien parte izan zela eta gertu zegoela. Non da gune honetan fokalizatuta indarra, alegia, zer ari gara gizarte bezala aldatu nahiean, zer da eskatzen ari dena, eta non egin beharko litzake bereziki indar? Nik hor uste dut berdintasunean jarri behar dela indarra, ez badago berdintasuna, ez da sexual harremana, eta ezitu behar dugula beste modu batera, kontzientzia hori hartzeko, ez? Bestela ez da aldatuko. Eta legeak, emakumeak prostituzioan eta daudenei zigortu beharrian, puteroi, ez? Zigorrak ezarri, ez? Beti biktimari gainera kaltetuagoa ateratzeko, eta lotxatuagoak, eta berriro, ez? Rebiktimizazio hori salatzen badute, eta, gauza asko aldatu behar dira gizartean oraindikan. Eta hasieran komentatu dugun bezala, ohartzea gure inguruan gertatzen dela, eta horrelako komila tartean zerbitzutara jotzen duten bezeroen profila, ez dela askotan pentsatzen duna 80 urteko mutilzar bat, badaudela gazteak juten dianak, badaudela gazteak taldean juten dianak, eta dirua daukatenak, eta ez dela beti, ez dela urrutiko gauza bat, hemen gertatzen dela. Baina hemen baita ere ez, nik uste dut gauza honek mantentzen dula sistema da isildu egiten garela. Hemen ere bai, emakume askok eta askok isili gaude zergatik. Azten bagara pentsatzen, nortzuk diren bezeroak, agian hasi beharko gara pentsatzen
agian nire aita, nire senarra, nire semea, nire kuadrillakoak, nire medikoa, nire harakina, nire nagusia, eta agian nahiago dugu ez ikusi eta ez mugitu. Ez jakin. Bai, ez jakintasun horretan lasaiago gaude. Esango nuke gizarte ereduen gizarte ereduak sontzitzearen edo desmitifikatzearen beldurra ere badagoela, ez? Gurera begira eta hor badugun xobinismotik batzutan, ez? Euskal gizarte eredugarri horri erreparatzen badiogu, Euskal gizarteak urtetan eta historian prostituzioaren praktikak mantendu ditu, eta are gehiago, Euskal Herrian hainbat transmisio sexualeko gaixotasun edatu ziren, hain zuzen ere, prostituzioaren konsumotik etxera edo baserrira. Eta badirudik gai hauek, oraindik ere, ukiezinak direla, ez? Eta gure lotxak azaleratzeko pauso hortan, garagarrezko trabak aurkitzen ditugula. Eta hau da, nik uste dut, adibide oso argia ikusteko, oraindik berdintasunetik segurrun gauden, ez? Osea, sexualitatea nik 29 urte aurten, nagoela lan egiten sexualitatearen munduan, eta saiatzen, ez, berdintasun eskubideak, eta oraindikan itxuraz gauza asko aldatu dira, baina jotzen bazara pixka sakontzera, gauzak ez dira hainbeste aldatu, edo oso gutxi esango nuke aldatu direla. Legislazioaren ikuspegitik ere badirudi urrundu dela gaia lehentasunetik, ez? Tarteka piztuko zen, baina ez dut uste inoiz oso ahotan izan dugunik prostituzioaren esantzagun regulazioa ere. Ez debekua, erregulazioa ere, uste dut oso gai delikatu izan dela, eta duela gutxi Espainiako gobernutik bai gertatu zen, Irene Montero ministrak proposatu zuenean, gutxinik COVID-aren egoera hontan garen bitartean, eta prostituzio guneak edo putetxeak itxiote zitezkien, eta uste dut, hor, Eusko Jaurlaritzatik ere erreakzioatzela oso aldekoa izan, kontrako guztia. Momentu horretan, egontzen, bogan, edabideetan, eztabaida gune txikia sortu zuen, baina orokorrean Elisabet, edo Fariba eta Goiuri, enuke esango oso gure egunerokoan azkenek urteetan inoiz lehentasunezko gai bezala hartzen denik, ez? Ez, baina eske berdintasuna dirudiela bai gaur modan dagoela, baina ikipete hauetan Eusko Jaurlaritzak Emakunde gobernutik atera du. Eta Emakunde da berdintasunaren alde lan egiten zuna. Eta ja, gobernutik kanpo. Eusko Jaurlaritzak 2005an ez banagoker berdintasun legea jarri zuen. Baina da lege bat ez dala praktikara eramaten. Da bakarrik aholku moduan. Osea, ez da benetazko lege bat. Osea, lege bat jartzen badugu da betetzeko, ez? Eta beste lege bezala jartzen dutenian zergak ordaindu behar direla denontzat eta ordaindu behar dugu, bai edo bai. Berdintasun legea ez, aholku moduan. Itxura faltsua, ez, gauza askotan. Ez dugu busti nahi eta nik uste dut hori, kostatzen zaigula aldaketak benetan, ez, bultzatzea. Mezu bat garbi geratu zaigu, esplotazio sexuala erabiltzen dugunean, sexualitatea kontzeptua oso tokiz kanpo dagoela, eta hortik aurrera kaso beste ondorioa Elisabet asko dagoela oraindik egiteko, eta batez ere oso urrun gaudela, ez dagoela oso lehentasunen zerrendan, ez da? Bai. Tira, jarraituko dugu gai hauen inguruan hitz egiten, gustatzen zaigu horrelako gaiei erreparatzea, asteazkenean ere kanpotiarrak tartea estrenatuko dugu, hor ere saiatzen gara, gizabanakoa erdian kokatzen eta kanpotik begiratuta gure gizarte aldatzeko ereduak eta sortzen, baina horrelako gaiak ere akaso gehiagotan ekarri barko ditugu gurera. Elisabet, uste dut baduzula autoarekin zerbait egiteko laister, baina hori konponduta bueltan etornei baduzu, badaukagu oraindik hor gaitxo batzuk utzi ditugu usaimena eta sexualitatearen inguruan, eta kaso beranduxiago heldu diezaiekegu. Oraintxe arte. Bintzatirak urditzazun biluzten ezunetan,
Aginteak men egiten dizunetan aurkituko nauzu hemen izango naiz hemen ukitzen den gorputzoro mintzen den bihotzoro da nirea ustelduko zaitu libratzen zaituzten kartzeletan ustelduko zaitu libratzen zaituzten kartzeletan amaitu da eiza luzegia da zure krimenen geriza bizi nahi du libre zure legeen kontra zure usten kontra legedi berriak idatziko ditut azaletan behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan aginteak men egiten dizunetan aurkituko nauzu hemen izango naiz hemen bizi nahi du libre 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 bizi nahi dut libre Aurreratu dugu lehen, pasteurizazioaren sorrearekin gor bagenuela, alako hitzordua, eta Fariba Xeikanek heldu dio, hitzordu horri, pasteurizazioa gertutik bizi duen sektore batekin bat egiteko, Fariba. Bai, gaur ekiko dugu, geugaz, Eneritz Otamendi, igeldoko esnea, egiten da bena, bere nebarekin batera, ez? Eta nigeldon deki euren baserrize, eta berak apurbete esnegintzaren nontik norakoak kontatuko dozkuz. Zaitor dauen ja, Eneritz, prest? Arratsaldeon, Eneritz Otamendi goñi. Arratsaldeon. Eskerrik asko, Eneritz. Entzuten da? Eta bide batez, baliatuko dugun Nora Oteiza ere agurtzeko. Nora Oteiza, arratsaldeon. Arratsaldeon, ekipo. Gero txakurren inguruan aritzeko aukera izango dugu, baina badakit Norari ere nekazal giro hau eta animaliak asko gustatzen zaizkiola eta aritua dela giro horietan, beraz, agurtu zaitugu Nora, edo zer gauza galdetu nahiko bazenu ere, gurekin hemen gertu daukagu, baina urrun xamar, dena da urrun xamarra oraingo giro hauetan, baina moldatuko gara hola urruntasunere, hau txabintzat gertu sentitzen dugu eta. Eneritz, nola heldu zinen zu esnegintzaren mundu honetara, edo noiz hasi zinen, edo zer dara eta nondik jaio zan hau? Zuk hasieran aipatu duzu nire nebarekin aritzoten naizen, baina ez nire bikoteak ekarri ninduen mundu honetara, ez? Nire bikotearen familiak badara matza 40 urte esnea kalean saltzen, eta bide horretatik inguratu naiz esnearen mundura. Vale. Aipatu dugu bai, igeldon daukazuela baserria, ez? Beilekaz, eta gustatuko litzaiguke jakitea apur bat, nolakoa dan zuen egunerokotasun hori baserrian, nola dan behien egunerokotasune baserrian, nola funtzionatzen da ben? Gure ikur nagusia esnearen kalitatea da, ez? Eta horregatik pasteurizatua saltzen dugu, eta baita ere horregatik gure egunerokoan behiak zaintzen ditugu ondo eta asko, ez? Gure egunerokoa horretan datza gehien bat, gure behiei aldik eta elikagaik onenak ematea, aldik eta ondoen zaintzea,
Eta gero, beraiek ematen duten esnea pasteurizatu eta ontziratuta kalean eta gure bezeroi eramatea, ez? Horretan aritze gara ia urteko egun guztietan. Bueno, eta irakurri dut elkarrizketa baten zuen behiei euren denporak ematen dizkiozuela, ez? Desan, eurek erabakitzen dutela noiz joango diren esnea matera edo esnea ateratzera. Horrela da? Bai, mundu honetan teknologia ere lagundu dugu eta badugu behiak jeizteko sistema daukaguna da robot bat, ez? Badago jeizteko tokia banakakoa da eta behiek nahi dutenean inguratzen dira bertara eta makinak jeizten ditu inor bertan egon beharrik gabe automatikoki behiek nahi duten beste aldiz, eta bai, beraiek ikuluan ibiltzen dira nahi dutenean jatera joan, nahi dutenean etzanda egon, eta nahi dutenean jeztera joaten dira. Bueno, hotel baten baino beto bizi dira, ez? Gainera, uste dut... Bueno, hainbeste ez, Zuen behiak itxasoari begira ematen da biela esnie, ez? Itxasoari biztak dauzkiela. Bai, lan asko egiten dugu, baina toki privilegiatu batean egiten dugu lan, ez? Eta gure behiak ere ala ibiltzen dira. Bai, paraje zino behan bizigea. Eneritz, lehen ari ginen hemen aromaterapia zela, usaimena dela, eta ni ari nintzen, gatza edo gazia den usainekin, badudalalako, erakarpena edo, baina gogoratu dut, igeldotik ez oso urrun, txakolina egiteko ondarri bizuri maastiak eta egoten dira, eta hor esaten dute kresalak eta izeak ematen diola mahatxari alako zaporea, zuei inork esan dizue zuen esnean nabari dela, itxasoaren hurbiltasun hori, edo gehiagitxo da hori. Segurazko gehiagitxo izango da, baina, jaten duten belarrak, guk urte, uda partean, edo uda berritik, udazken parteko sasoian, beste lan gehigarri bat izaten dugu, gure soroetako belarra biltzen, ez? Eta belar horrek nik uste edukiko duela, ez? Gatz puntu bat, itxasotik hain hurbil egon da, baina esnean ez dut uste igarriko denik. Esnea gozo dago, gurea oso gozo dagoela bai, baina gazi punturi ez dut uste igartzen zaionik. Duela gutxien eritz irakurri nuen, ez dakin nun, baina norbaitek esaten zuen, gaur egungo umeek uste dute frigorifikoa ireki eta esnea hortxe dagoela, ez? Esnea egiten dela, bere kabuz. Eta norbaitek azaldu behar die, esnea izateko, esne hori bilatu egin behar dela. Esne hori sortu egiten dela animali batek, eta animali horri, nolabait, jetzi egin bartzaiola, bildu egin bartzaiola. Eta lagun batzuen semei alabei galdetu nien, eta biek oso erantzunen eman zidaten, esplikatu zidaten, goizean, animalia hartu, jetzi, bildu, eta esne hori, gero, zeatu hartzala, eta oso txuguntz egiten dena, gaztetxo izan da. Baina ez dakit, askotan gaur egun hiritartasunean, eta ez dute dugun galdu, ez? Horrelako prozesu baten ezagutza, eta baita errespetua bera, ez? Azkenean kalidade handiko esneak badu atzean kalidade handiko lana, eta lan hori egiten duzue azkenean mimo handiz, ez? Bai, eta egia aitortuko izunik nabari dute arrakala gerota handiago bat mundu urbanoa eta landa munduaren artean, ez? Lehen akaso etzena inbestekoa edo jende nagusiak oraindik begiratzen gaitu begirune handiz badakielako zenbat lan dagoen baserrian eta zenbat lan dagoen horrelako esne litro bakoitzaren atzean, ez? Baina nabari dut hori, gero eta belaunaldi gazteagoek lotura hori hausten ari da eta landa ingurunearekiko ezagutza falta handia dago eta ezagutza falta handi horrek asko errespetua galtzera eramaten du batzutan edo ez rekonozitzera edo gure lan hori ez aitortzea. Nik uste lan bat badugula horre egiteko. Eta, esne gordinaren komerzializatzeko aldarrikapena egin izan dozu zuek bai ez? Adibidez,
Italian egiten dan bezala, esne gordina bera saldu, pasteurizatu gabekoa. Espainia mailan debekatute dago, ez? Esne gordina bera saltzea. Nik uste dagoeneko ez dagoela debekatuta, baditute lagun batzuk, baimena badutenak esne gordina saltzeko erregistroarekin. Nik uste hemen ez dagoela, Italian dagoen mugimendu hori esne gordina aldarrikatzeko, eta kultura hori galdu dela, ez dagoela. Eta gaur egun, ez dakit zenbateraino oraindik batzuk badiote arrisku puntu bat ere baduela esne gordina bere horretan kontsumitzeak, horregatik gure autua da pasteurizazioaren aldeko autua, izan ere, esneari ahalik eta tratamendu termiko txikiena edo ez bortitzena eginda, osasun bermea lortzen dugulako, ez? Hau da, mantentzen ditugu esnearen balore elikagarriak, nutrizionalak, eta aldi berean oso segurua da kontsumitzeko, ez? Pasteurizazioaren bidez, kaltegarriak diren patogenoak edo bakteriak hiltzea lortzen dugulako, baina bizirik uzten ditugulako, gure florarentzat eta oso onuragarriak dien bestelako agente batzuk, eta aldi berean esnearen balio hori bizirik mantentzen dugu, ez? Esne bizi bat da oraindik. Guk gaur hemen bueltaka gabiltz pasteurizazioarekin, baina beste gai bat daugau baita eskuartean, dela berdintasuna, zuen eritz, baserritarra izateaz gain, Gipuzkoako Batzar Nagusian emakumeen eta gizonen berdintasunerako batzordea den kide zara. Nekazaritza eta abeltzaintza tradizioz oso eredu, oso mundu patriarkala izan da. Eraldaketa bat somatzen ari zara? Zu barnean zaudela? Nik neronek ez dute, ez dakit nola esan, naiz sentitu, aurreko belaunaldiak sentitu izan diren bezala, ez? Bai baserriak bai bihurtu direla orokorrean gizonek erabaki eta gizonek manejatzen zuten mundu bat, industrializazioarekin ikuste eta areago industrializazioa edo sektoreak intensifikatutan ikuste eta areagotu egin dela maskulinizazio hori, bai, makinak, traktoreak sartu direnean gizonen lan bihurtu da gehiago, baina nik uste dut belaunaldi berrietan gaudela emakume ahaldunduak, gure lekua bilatu dugunak eta lanean ari garenak, ez, baserri munduan gure lekua egiten. Baina egia da lan asko dagoela, batez ere belaunaldi jakin bateko emakumeak bai baserrietan titularitaterik eduki ez dutelako, gizarte segurantzan kotizatu gabe lanean aritu direlako, oso egoera txarrean daudenak eta horre onartu zen Gasteizko Parlamentuan emakume baserritarraren estatutua, orain aurreko legealdian ezpada ez dakit jazen bat urte diren justuki, baina lehen esan duguna, ez? Legeak onartzen dira parlamentuetan, baina gero ez da ez baliabiderik, bitartekorik eta ezer ez da jartzen, eta gelditzen da intentzioetan bakarrik, ez? Eta hor badago lan handi bat egiteko. Bueno, eta ni bukatzeko galdera bat egin nahi nizun, ez da ize iritzia daukasun komerzializatzen dien omega 3, kaltzio, vitamina A, B, C, D, eta, en fin, hainbeste gehigarri laktosa gabeko esnea adibidez, ze iritzeko zu esne hoiekiko, ez? Hibrido antzekoak die, ez? Berez azkenean, asko transformatute, ez? Ailegatzen die supermerkatuetara esne hoiek. Nik bereizketa bi multzotan egingo nuke, ez? Esne biziak eta esne esterilizatu edo dena hilda duten esne hoiek, ez? Orokorrean UHT edo ultra high temperature edo uperizazioa edo horrelako tratamentu bortitzak egin zaizkien esne horiek denak jarriko diete ontzian omega dutela, ez dakiz zer erantzi diotela,
baina azkenean dira oso tratamentu termiko bortitza jaso dituzten esneak, hau da, 150 gradura berotu direnak, orduan duten guzia hilda, ez? Eta orduan esneak eduki ditzaken balio elikagarri eta onura guzti horiek ia deusezten dituzte, ez? Eta lortzen dutena da erosotasuna, jendeak askotan nahi duena, iraupen luzeko esne bat, hotzean gorde beharreztena, eta hori guztia lortzen dute, baina benetan elikagai eta osasun ikuspegi batetik, nik diferentzia egingo nuke eta pasteurizatua aldarrikatu, ez? Nik beste galdera bat, hau ja xinfleagoa, entzun deu zuen behiek denai izena jartzen diozuela, ez izateko zenbakia bakarrik. Gu hemen gabitzu bueltaka Inigoren musika instrumentu bati kontrabajoai izena jartzekotan, zuen behi gaztenak ze izen dauka, igual ideian bat batatei guzu. Azkena jaio zenari jarri nion Ilkedia, eta da Saharauien hizkuntzan jasanian mendia esan nahi du. Baditugu gure behi maiteenetatik edo hobenetatik datuzten familiak bezala eraikitzen ditugu, eta badugu familia edo adar bat, denei jasania hizkuntzan jartzen diet izena. Beste batzuei, denei katalaneraz jartzen diet izena. Beste batzuei, Zuberoa inguruko herrien izena, eta pixkat horrela, inspirazioa bilatzen dut, bestela batzutan eromena izaten da izena, hainbeste izen berri jartzea. Ona. Bueno, jasania zari garela, Laila Saida eta Merhaban, Eneritz Otamendi Goñi, arratsaldeon eta mila esker. Gu ere oso jasania zalea garelako eta guk ere, uste dut badugula Sahararekin lotura hori, baina nik enuen mendi hitza ezagutzen. Errepikatuko didazu, ze uste dut kontrabajoak izen hori hartuko duela dagoeneko. Nola zen? Ilkedia. Ilkedia. Gaur gabean Ilkedia joko dut. Ilkedia, bereken. Bai. Ondo da, Eneritz Otamendi Goñi mila esker agurtu egin bartzaitugu, baina plazer bat izan da, eta tira, nahi duzun arte, uste dut zurekin, daitugula hainbat gai bestetan ere jorratzeko aukera, beraz, harrapatu dugu dagoeneko zure kontaktu hori, eta ez zara errez eskapatuko gure deietatik. Eskerrik asko zuei, tartea emateagatik, eta nahi duzun arte. Eskerrik asko. Mila esker, agur. Naiz irratian, ez zaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Ni zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion. Oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena I am. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Aventura grinak eraman gintuen ralde hartara, barnean argi genuen astezina izango zela. Munduaren
amaiera konkistatzen alegindu ginen. Bakar batek lortu bazuen ere denokan izan ginen. Zenbat sufritu behar izan genuen ara iristeko. Soilik batek ikurriña eskuetan zerurak jasotzeko. Munduaren amaiera konkistatzen alegindu ginen. Bakar batek lortu bazuen ere. Setter's Home, Setter arrazako txakur abandonatu edo galdutakoei familia bat bilatzeko lanean aritzen den erakundea da. Beraien helburua hauei familia aurkitzeaz gain, beraiekin dauden bitarte horretan behar duten laguntza eskaintzea. Osasun arazoak edota emozionalak badituzte, profesional ezberdinekin lan egiten dute beraien ongizatea bermatzeko. Albaitariak, txakur hezitzaileak. Erakunde honen gidari, ogibidez irakaskuntzan diharduen Marta Aranoa Gipuzkoarra eta gaur gurean izango dugun Ason Eskizan aparra dira. Batzuetan beste pertsonen laguntzeara izaten dute noski, harrera etxe bezala edota txakurrekin garraioak egiten beraiekin elkarlana egiten duten hainbat. Dagoeneko 5 urte daramatzate Setter arrazako txakurrei laguntzen irabazi asmorik gabeko erakunde honetan. Elkarterako egiten duten guztia borondatez eta pasioz eginda. Askotan pasioak norberaren dirua xahutzea ere badakar, baino akaso Asun Izak esango digu merezi duela egiten duen esfortzu orok. Eta zertan murgildu horretik esango dizuegu badugula, Asun berak prestatu digun bideotxo bat streamingean zareten ontzako, irudi ederrak izango ditu ikusgai, eta bueno, hor bestaldean zareten ontzako, abesti ederra, hau ere. Aurkitu egin marko dugu bideoa, ez dakigu zer egin dugun honekin, baina segituan izango dugu zuekin elkarbanatzeko moduan, baina bien bitartean agurtu ere egingo dugu bere protagonista. Aipatu dugun Asun, egiza Asun, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, orain bideo martxan jarri zaigu, baino ez genuen hori nahi, azelako kakanastea ari garen egiten. Segituan izango dugu prest, eta bide batez Asuni ere eskerrak emango dizkiogu, prestatu duelako, gure entzule eta ikusle zaretenok, gozatzeko moduko bideoa, eta ipaturikoa, kantu ederrare, baduela atzetik. Nire mendien artean eguzkiak eloian ateratzeko beldur da, beldur estenikoa, aspaldean zestu ez duen obra monta. Izpi txikiren bat agertuz doa gaurkoan, pozasun aldi bat zekresakatzen hau. Mesedez ozen... Bakoitzak bere izena du ikusten ari gara, beltza eta beltza, baino koloreak ere aldatu egiten dira eta begietako distirak
orain Telma ikusten dugu, eta Telmak beste ez dakit gorpuzkera, izakera, itxura du, aurkitu zutenetik bere oraingo egoerara. Aurkitu duelako leku bat, aurkitu duelako maitasuna, eta aurkitu duelako askotan Nora Oteizak saio honetan txakurrei buruz hitz egiterakoan oso garbi adirazi digun zerbait. Eurek badituztela oso sentimendu nabarmenak, eta askotan gure zailtasuna izaten dela hori ulertzea, Nora, eta buruan sartzea askotan gure artean, familia giroan, goxo, bizi nahi duten animaliak direla txakurrak, eta noski, abandonatuak izan direnek, hori are garbiago dute, ez? Bai, asko nabarmentzen da. Txakur bat abandonatu edo utzi izan denean, eta gero familia bat aurkitzen duenean, eta bere beharrak basikoak eta beteta dituenean, ez? Nola aldatzen da, ez? Eta hor, irudi horien bitartez, ikusi ezakegu eta ikusi izan ez dutenentzako bazkenean irudietan azaltzen zena hori zen, ez? Abandonatuak edutziak izandako txakurrak eta nola familia batera iristean eraldaketa hori sortzen den, jasotzen duten maitasunaren bitartez, zaintzaren bitartez, eta azkenean familia baten barruan sentitzen direlako, hemen pixkat ni emozionatu naiz, pari usten dut ere. Eta uste goiurire hemen pastel xamar. Bueno, baitarik ere. Txakurrak asko gustatzen zaizkigu, hori garbi geratu da. Behintzat, asteleheneko lantaldean oso txakurzaleak gara. Eta hortxe jartzen du, ada Madrinak, zelako diferentzi irudien artean. Etxean, gozoago. Bueno, Asun, edo Nora, aipatu dugu sarrera horretan, badirela, bestelako profesionalak noski, Asunekin eta lan egiten dutenak, albaitariak, txakurrezitzaileak, zu txakurrezitzaile lan horietan aritzen zara batzutan beraiekin, eta esan zen egun, hemen bada talde bat, ikaragarezko lan egiten duena, eta merezi duena gurera ekartzea, egiten duten lan hori aztertzeko, ikaragarezko lan egiten dute. Nire ikuspuntutikan badira, erakunde asko, lan hau egitera jotzen dutenak, eta badira batzuk badenean bezala, hobeto, okerrago, erramenta gehiago dituztena, gutxiago, eta nire ustez oso garrantzitsua da jendeak ezagutzea, zer dagon lan guzti horren atzetikan zeusten dut ez degula ezagutzen, ez degula jakiten, eta ematen dula, ez dagoela lanik, ez, gu iristen geha, txakur bat adoptatu nahi dugu, hartzen dugu, eta ez da ikusten horren atzean dagoen lan guztia, eta badago, maitasuna, ez lan horren atzean, bestalde batetikan denbora bat, ez, eskaintzea lan horri, eta emozio asko ere sortzen dira, ez, lan horren inguruan, eta gainera, niretzako aipagarria den zerbait da altruistaki, ez, sortzen den lan bat dela, osea, maitasun osotikan, eta pertsona hauek, ez dakit nola esan, entrega oso bat. Bai, guztiz, duten guztia eskaintzen diotela proiektu honi. Marta Aranoa eta Asun Kiza eta gurekin dugu Asun dagoeneko aipatu bezala, agurtu dugu. Asun, sarreran esan dut, galdetu ezkero, esango zenigula guztiak merezi duela. Baina, lana ere ikaragarria da. Bi gauzak akaso parean jarri barko genituzke. Lan handia da, egia da, nik uste bidoak erantzuten duela beste galdera, ez, ea merezi duen. Emaitzak ikusita, bai, merezi du. Ikusita animali bat nola dagoen gana iristen denean, gabeziak du, arlo guztietatik, psikologiko eta fisiko. Eta haren evoluzioa nolakoa izaten da, ze bilaka eraiten duen, eta nolakoa da bere bizitza gero, oso pozgarria da, orduan merezi du. Hartutako lan guztia, inondik zalantzari gabe. Merezi du. Pentsatu lezake Asun, eta zergatik seterrak? Zuen lana oso zehatza da eurekin, niri behintzat bururatu zait galdera eta botako dizut, zergatik seterrak? Ni egian arraza honekin topatu nintzen, nik elkarte bat laguntzen nuelako, eta, nire gana heldu zen txakur bat, harrera etxe bezala, 5 urte darama nire etxean, eta arrazak maite mindu nun, eta,
ez dakit, horrekin hasi nintzen, harremanak bide horretan egiten hasi ginen, eta hor ikusi genuen bidea, eta, bueno, zergatik ez, bueno, guk hortan laguntzeko aukera ikustegu. Agian beste azamota txakurrak ez genituzke hainen arrastatxoak aterako, gure harremanak mundu horretakoak direlako. Ezeterren mundukoak. Eta horregatik batez ere. Esan beharra dago, beraiek seterrekin lan egiten dutela, eta daudela beste erakunde batzuk arraza konkretuekin lan egiten dutela ere, eta niretzako hau interesgarria da jakitea, ze askotan arrazako txakurrak bilatzen hasten gera ez, erosteko edo bai, eta daudela arraza askorekin lan egiten duten erakundeak eta adoptatu daitezkenak, bai, bilatu ezakegu. Beraz, adopzioan aurkituko ditugu erraz txakur asko zoritxarrez esango dugu, edo zorionez, bila dalienentzako, gauza alde positibare atera behar diogu. Arraza ezberdinak nahastuta txakur asko izan daitezke adopzioan, baina arraza bakar bateko edo arrazako txakur bat nahi duenak ere badituela elkarte ezberdinak, eta kasu honetan seterrak. Nola heltzen dira zuen gana, Asun? Nondik hasten da txakur bakoitzaren bidea? Gure gana iristen dira bide desberdinetatik. Batzuetan guk ikusten ditugu Facebookeko hainbat web horritan, hainbat horritan, edo protektorak, edo txakurtegiak, edo besterik gabe jendeak topatzen ditula, aurkitzen ditula galdutak mendian, edo kalean, edo beraiek ikusi dute beste nonbait txakur bat galduta zegoela eta abisatzen digu. Beste batzuetan albaitariek ere abisatzen digute, baditugu albaitatuk harremanekin, eta joaten dira, batez ere iztariak, eta esartatu behar dut ala delako, askotan joaten direla txakurra hiltzera, balio ez duelako izarako. Eta berdin du ze adina duen, eta ze bere osasuna nolakoa den. Izan dezake, jaso izan ditugurrak 7 hilabetekin, iztaria joan dela albaitaren gana, txertoa jartzera, balio ez duelako izara. Eta abisatzen digute, noski, beraiek ez dituzte hiltzen, eta esaten dute, itxin pixka bat, saiatu bergara beste bide bat aurkitzen. Eta abisoa pasatzen digute. Bai, esan beharra dago gaur egun oraindikan badaudela sektore batzutan, ez pertsona guztiak noski, baina bai daukatela buruan sartuta ez txakurrak funtzionalidade bat duela eta funtzionalidade hori betetzen ez baldin badu gurekin, ez duela ezertarako balio eta bere bizitzak beraientzako ez du beste balio horik, bai, eta hori pasatzen da. Izaren sektorean pasatzen da ez denekin, baina bai pertsona batzuekin. Bueno, galdera bat badugu dagoeneko, Ada Madrinak egin duena eta botako dugu. Zein pertsona motari gomendatuko zenioke arraza horretako txakur bat? Asun edo Nora, nahi duzuenak erantzunez. A ber, Asun. A ber, principios, arraza berez txakurra begiratu behar da, arraza baino. Arrazak baitu ezaugarri batzu, baina gero horren barruan kontutan hartu behar da txakurraren adina, txakurraren egoera fisikoa, zen ez dudin txakurre gor bat, edo txakur itxu bat, segun zenolako bizitza dara mazunez. Orduan, horregatik, aholkatu prinsipioz, edo zeinek euki dezakez bat, baina ez edo zein seter. Eta ez edo zeinek edo seter. Horregatik aztertu behar da, adopzioan eman aurretik, ongi aztertu behar da, familia horrek edo pertsona horrek ezaugarriak ditu edo bere bizitza nola den, eta ze txakur dauden bizitza hortara egokitzen direnak. Printzipioz, zeter zen ezaugarri zaintzu dira? Gustatzen zela aktiboak direla, txakurrak direla, eizarako, nahiz balio ez izan, eizarako tendentzia hori badutela, txoriak edo arrastroak jarraitzea. Orduan, gauza guzti hori kontutan hartu behar, ez? Adibidez, ez dakit, oso bizi modu asaia edo sedentarioa daukan norbaitentzat, ez diogu dezu emanen urteko seter bat dagoela
retoriko, oraindikan, pues ez. Bai, hor ikusi behar da pixka bat hori, ez? Arraza kontutan izatea ondo dago, Xunak esan duen bezala, dituelako bere ezaugarri batzuk, ez? Adibidez, seterrak badira, bagian distantzia, beste txakurra baino distantzia handiago bat hartuko duten txakurrak, arrastoa jarraituko duten txakurrak, orduan ere guk gauza edo ezaugarri horiek kontutan izan behar ditugu, baina garrantzitsua da individua begiratzea, gizabanakoa begiratzea, ez? Ze adin dauka txakurrak, ze arazoak dituen, ez dituen arazoak, ez jakiteko ze familietara dagoen egokitua, ez? Hori kontutan izan behar dugu, beti. Asun, aipatu duzu, bueno, egoten direla hor, segun batzuk, izan albaitari edo txakurra topatu zuen gana heldu eta familia bat bilatzen diozuen, edo aurkitzen diozuen bitartean. Eta tarte horretan, non izaten dira txakurrak? Nola antolatzen zarete txakurroiek tarte hortan bizitoki bat izateko edo? Bueno, guk ez oso elkar txikia gera, eta ez daukagu egoitza propiorik, ez? Orduan txakurrak izaten ditugu edo harrera etxeetan, baina oso gutzaten ditugu horrela. Harrera etxe ateratzen ez dira, jendeak ez duela horlakorik eskaintzen, edo beste erresidentzia batean. Ordaintzen dugu erresidentzia bat eta hor eukitzen ditugu. Gehienak horrela izaten dira. Eta aipatu du lehen, irabazi asmorik gabeko elkarte bat dela, baina dirua azkenean behar duen elkarte bat, badirelako gasto batzuk hor sortzen direnak egitura horri heltzeko. Zein izaten dira zuen diru iturriak, eta zein izan daitezke, alegia, entzuten ari zegoen jendearen artean ere, donazioak egingo nahiko balitu norbaitek, pentsatzen dut, hori ere ongitorri izango dela. Noski, olakorik gabe ezin dugu aurrera jarraitu, ez genuke, gure diru jatorri guztiak dira donazioak, noizbehinka bat zozketaren bat antolatzen badugu, edo olako ekintzak, ez? Baina gehiena izaten da, jendeak borondatez ematen diguna. Zen, claro, erresidentziak, albaitariak, hori dana ordaindu behar da. Naiza prezio bereziak, zen hori baitari edo solidarioekin lan egiten dugu, baina ordaindu behar da, zerbait ordaindu behar da. Eta hori da gure diru jatorria. Inor interesaturik egongo balitz, diru laguntza horiek egiteko, sar dezakezu edo sar zaitezkete beraien webgunean eta bertan aurki dezakezute informazio guztia, ez, Asun? Bai, web horrian, badaukagu web horri bat, settershome nola da, nora, zufundatu aurrean. Ez que buruz ez dakit. Hemen badut, timin izeneko webgune bat, timin.net/diagonala settershome. Hala eta guztiz ere jarraitzen ari diren, streaminga jarraitzen ari direnentzako, oraintxe gure sareetan ere elkarbanatuko dugu link edo informazio hori, baina bestela settershome Googleen bilatuta ere, lortuko zenukete eurekin harremanetan jartzea, edota settersbiterekin.home abildua gmail.com elbidean ere bat egin dezakezue. Eta biderik errexena, ez paduzue eskura paperik edo ez paduzue autopatzeko, jarri gurekin harremanetan, bigarren kafearen ohiko komunikazio iturrietan, eta esan nahizu, jarriko altzen igukete harremanetan norarekin edo asunekin edo setterren inguruan eurek, guk egingo genuke lan hori. Baina setters.home abildua gmail.com eta baita PayPal bitartez egin dezakezu email horretan, beraz, bide asko hortan laguntzeko. Oztopo asko izango dituzuen noski, Asun, gauza beke lantzerakoan, lan guztio egiterakoan, eta askotan ere, ez dakit, nekea pilatuko da, beti ere hor borrokan. Askotan esaten du, utzi behar dut, hainbeste denbora, hainbeste esforzo inda, baina gero ikusten dituzu emaitzak eta aurrera jarraitzen duzu. Oztopo, desente izaten ditugu, batzuetan, askotan joaten zera txakur bat hartzera, nahitek ja ez duela bere txakurrik nahi eta eman nahi digu. Eta beti aitzaki berdinak entzuten edo guk olakotan ezin aurpegi txarri jarri edo ezin benetan pentsatzen duguna esan, zen olakotan ez genuke txakurra eskuratuko.
edo nik bait horitzen naiz tipo batek bitxakur, eta azken momentuan erabakizun bueno, bestea oraindik gordeko zula beste denboraldi bat, ja nahiko adina zuten, eta batu zeuna zegoen baldintza batzuetan, baina salagarriak, benetan salagarria zena. Ezin nuen salatu, zergatik, zenbanekin bestelaz, urte baten burun beste txarliak emango. Eta horrek amorrua sortzen dizu, ez? Impotentzia. Askotan esaten digu, zergatik ez duzu salatzen? Pues badakigulako salatuz gero, ze gertatuko zaion beste txakurrari gero. Orduan askotan isildu behar izaten gara. Gero jendeak batzuetan adopzioa jartzen da, eta jendeak pentsatzen du, edozein txakurrak edozein entzat. Nik adoptatu nahi dut, hau nahi dut, eta hau lortu nahi dut. Ikusten duzu ez dela egokia, eta jendea zerretu egiten da. Nik adoptatu nahi nuen, eta zuek traba besterik ez dituzu jartzen. Bai, hor dago pentsa molde hori ez, nola laguntzea da gure helburu ez, azkenean txakur bat adoptatzen dugune, esaten baina ni lagundu ingo dut ez, eta nerekin hobeto ingo da dago lekuan baino. Baina azkenean egia da, behintzat Asunek eta Martak egiten duten lan hortan badagoela ez, adopzioaren inguruan egiten dutela sailkapen bat, nun dagoen entrevista bat egiten zaiona adoptanteari ez, batez ere jakiteko ea gero elkarbizitza hori aurrera ondo eramango duten edo ez. Zeren gero bai topatzen dira arazoekin familia batek ezin duela txakur horrekin aurrera jarraitu, edo bai elkarbizitzan arazoak sortzen direlako, eta hor beste abentura batean Hoxe galetu nahi sartzen dira ere. Ze web horrin sartu naiz, eta ja maite mindu naiz Pekas izeneko seter batekin. Eta galetu nahi nun, prozesua zein izango zen, ze biek aipatu dezute familiaren, adoptatzailearen ezaugarriak bilatu behar diela. Galeteki bat aipatu dezu, Nora, guain, nola izaten da prozesu hori? Nik adoptatu nahiko banu, adibidez Pekas, edo beste... Bueno, nik hausten dut Asuneko beto esplikatuko dizuela, zenik gehiago hori, laguntzen diet heziketaren arloan, eta hau beraiek eramaten dute, así que Asun, hitza pasatzen dizut. Lehendabizi gurekin harremanetan jartzen direnean, hazen diegu adopzio prozesua nolakoa den, galdetegi bat dagoela, gero izaten dela etxeari edo familiari bisita bat, familia pertsonak ezagutzeko, eta txakurrak bizi behar den lekuan ezagutzeko, eta baldintza ekonomikoak, zen bada adopzio tasa bat ere bai. Danakin ados baldin badago, bialtzen ze galdetegia, betetzeko, eta jasotzen dugunean, irakusten dugu, eta ikusten dugu gutxi gora bera, ze ditugun txakurren artean, momentu horretan ditugun artean, zein izan daiteken egokia, berak nahi duena, edo bestelaz proposatzen dugu. Uste dugu, hau ez oso egokia zuretzat honengatik eta honengatik, baina agian beste hau bai, eta gero bisita egiten da familiari, eta gure artean hitz egin, komentatu, ze ikusi dugun, edo ze iruditzen zaigun, eta, dana aurrera joan ezkero, aurrengoan izango zen ja kontratu bat sinatzea. Eta familia hauek bizitatzera joaten zarenean, txakurrak ez dozuz eramaten zuekin alabai. Igual txakurraren reakzioa ere importantea izan daiteke, ala ez? Hombre, izango zen idealena. Baina gertatzen dena da, txakurrak ezin dituzu leku guztietara eta de turne eraman, ez? Orduan askotan izaten da, bi bialtzen dizkiegu, familiak ikusteko, txakurrak hortan gixajoak ezin du ezer erabaki. Hala ere, badaude familiak gerturatzen direnak txakurrak zuten lekuetara, pasa zaigu. Zoragarria da pertsona horrela implikatzen denean, ez? Txakurra ezagutzera etorri, txakurrak bildurrak baldin baditu, nola saiatzen den txakurra ulertzen ere, adaptazio prozesu bat bizitzen da horre ez? Eta txakurrarentzat hori oso garrantzitsua da. Eta, esan dezunaren inguruan, Fariba, Asunek eta Martak lan asko egiten dute txakurrak atzerrira eramanez,
Inglaterran izaten dituzte adopzio asko, orduan lan hau ere zailtzen da, bai? Familiak txakurrak ezagutzea, baino etorri dira Inglaterratik familiak, txakurrak ezagutzera, bai. Norak lagundu zigun, oain dela, hilabete pare barak lagundu zigun kasu batekin, handiak zituen txakur batekin, familiak, ala ere, jakinda zebeldurretun, aurrera jarraitu nahi zuen, eta etorri zen, pasatu zuten aste oso bat Donostian, konfinamendu, ja erdi... Ez geunden, baino bai, horra. Bai, atera berria ginen konfinamendutik. Bai. Aste oso bat pasa zuten Donostian, eta egun baten ziren norarekin txakurrakin lan egitera, haiekin eraman baino lehen. Horrek asko balio du, asko adierazten du ere bai, familia horrenez. Hori oso polita da, hola familiak ikustea. Badirudi berezia dela, noski, baina horrelako ardura hartu behar duen norbaitentzat, alegia, txakur bat zure etxera, zure familian sartzea, zenolako ardura eta konpromisoa den asumituko bagenu, elitzatik ainarraro izango, tira, guazen txakur hori ezagutzea, gurekide izango da, eta ezagutuko dugu, gurera ekarri horretik, ez? Ez da gitain ohikoa izango den, baina logika guztia ere baduela iruditzen zait. Ez da galdera, baina edo dozu erantzun nora, eta horri lotuta beste galdera, zelan egiten dute horrelako kasu batean, Ingalaterratik familia bat etorri zen kasu hartan konkretuki. Zein da lana, halako beldurrak dituen txakurrekin? Bueno, sartu zego asko hitz egiteko, entzuten egiten bitartean. Hitz egin da, saiden mora daukagu eta gustora ari gara. Ez, hori, bai, izango litzake ideala, ez? Txakur bat, eta denetan, bai txakur bat erostea pentsatzen baldin badegu, bai txakur bat adopzioan hartzea pentsatzen baldin badegu, ez? Idealena izango litzake adaptazioko, ez? Momentu horiek, ez? Azkenean ikusi txakur hori gure familian, gure ingurunean ondo moldatuko den, ondo moldatuko garen berarekin, eta hemen irabaziko genuke asko bai txakurrak, eta bai familiek ere, ze den esan bezala, askotan pasatzen da, edo batzuetan behintzat bai, familiak gero txakurra bueltatu egiten dula. Eta hau, izaten da emozionalki traumatikoa txakurrarentzako eta familia askorentzako ere, zen maitasun bat sortzen da horrere, bai? Eta askotan ez gaude prestatuta. Pentsatzen dugu horrexa izango dela, eta askotan oztopoak sortzen dira bidean, eta ez gaude prestatuta. Eta, Newmanen inguruan, poletaz batzen naiz. Guapa zen Newman, oso? Oso guapa, pasada. Oso. Norak badu gauza bat, kuriosa egiten zait, eta ez duela esaten txakur bat polita denik. Txakur bat guapoa dela. Bai, ez dakit. Guapok eta guapak dira. Bai, Newmanen prozesua, izan zan pixka bat, horrelako bildurra dituen txakur bati faltazizkio esperientziak, ez? Eta, nola, esperientziak ematen junginan, Martarekin bat lan egiten, eta azkenean bere ritmoetan, ez? Bere ritmoak errespetatu genituen, ez ginen saiatzen bera ikutzen, saiatzen ginean berari uzten, ez? Gure gana etortzen, eta pixkanaka bai juntzan sortzen, ez? Konfiantzazko, erlazio hori, bai? Naiz eta berak oraindikan espazio bat behartzuen, guregan geroz eta konfiantza gehiago izaten joan zen, esperientziak ahal genuen einean ematen joan ginen, eta ingendun lanketatxo horrekin, juntzan bere familia berrira, bere familia astebete pasazuen gurekin, lanketa hori egiten jarraitu genuen, eta esan behar dizuet, agurra izan zela, emozio. Eta gainera osten dut, ez dakit, asuntzu adozoen honekin, bazkenean hori ez, emozionalki ere nahiko gogorra izaten dela batzutan. Bai. Oso horra bi estremotan, bai alaitasuna edo eta baita tristura, segun ze gertatzen den prekin edo nola ikusten dituzun, ez? Orduan, batzuetan pasatzen zara egun berean, zaudela, hiperpozik bat, dakize gertatu delako edo, ahi ez pekasen kasua, ez? Pekas gorra da. Oi hori. Eta urkitu diogu familia bat, baina azten olako familia, ez? Orduan gaude,
Oso pozik. Eta batean iristen zaizu beste berri bat, nori zer, ez dakiz txakurrari beste zerbait gertatu zaiola, edo albaitariak deitzen dizu esateko aizu, begira, hau iritsi da, eta ez dakiz, eta tumore dinik zer dakitez. Orduan baditu olako gora berak, bueno, egunean zeak izen bat. Goiuri, zergatik izaten ditugu. Nao erdi triste, erdi pozik. Nik neukan fitxatuten bat, protektora baten, momentu honetan ezin un pixua etxeangatik txakurra auki, eta orduan sartzen itzan egunero web horrin, eta esaten hon, txakurran izena zan kalzetinez. Eta orduan esaten kalzetinez, egun bat gertugo, kalzetinez, egun bat gertugo, laizter jungo nahi zure bila, eta adoptatu indute. Orduan, pozik nao adoptatu indutelako, baina tristeia kalzetinez ez dalako nerea izango. Dalako zure izango. Bueno, kalzetinez ondo ongo dala pentsatu behar dugu. Eta nola zan, Pekas? Pekasek ere labaneko familia badu. Familia badu. Lasai, nik uste... Egun hauetan aurkitu. Prozesuari buelta eman behar diogula, Goiuri. Zuk bukatu mudanzarekin. Pero aurkitu etxea. Alokairuan hartzen dezun etxea, erresa balitz alokairuan etxeak aurkitzea, izan behar du dog friendly edo txakurrekin ondo moldatzen den etxe horietako bat. Eta bain, puntu hortara iritsita, Axunen telefona gainera baduzu, zer ibili du hemen, eta listo, eta martxan jartzen zara. Ez que bestela ibiliko zera, hor frustrazio bat da, besteare, ez da raizitzen. Bueno, aipatu dugu hor, txakurrak arazo emozionalak edo zaitasun emozionalak dituela, batzutan fisikoak ere topatuko dituzue. Asko. Eta zer egin horrelakoetan, pentsatzen dut, batzutan txakur bate hartu nahi duen, adoptatu nahi duen familiak ez duela arazo fisiko egiten txakur bat nahi izango, baina batzutan akaso aurkituko dituzue, eurentzat ere etxeak? Zorionez, baditugu jarraitzaile, ez dakit nola deitu, amorratu batzuk. Bai, oso fidelak, eta askotan adoptatzaile batek urteetan zehar, 4 edo 5 txakur adoptatu dizkigu arazoekin. Gogorrak, edo itxuak, edo oso zarrak, edo osasun arazoekin, baitu golakoak ere bai. Zorionez, baitu golakoak. Orduan, gehiago kostatzen da, adopzioa aurkitzea, hori ez dugu ukatuko. Eta bada jende askok ez duela, ez dagoela prest, hain dela gutxi beste txakur bat galdu dutelako, eta orduan ez dute berriz ere prozesu hori bizi. Orduan, zailagoa da, baina aurkitzen dugu. Persona fuerteak di hauek, ez? Hainbeste emozio eta horako emozio sakonak bizitzeko, ez? Eta hor mantentzeko. Gogorrak baino, pixkateruak nik uste gehiago dela. Zen gure negarrak eta ere izaten ditugu ere bai, eta holako bajonak eta izaten ditugu ere bai, ez? Mala da. Axun, beste galdera bat, adibidez, hemendik aste batutara Goiurik etxea aurkituko balu, eta prest balego adopziorako, jakin behar du, adopzioak kosterik badu, ze koste izango luke, nola egiten duze hori? Badu. Entzun, Galdu inaiz barkatu. Badu, esan du, baina ondo dago. Esatea ikatzea, eta zergatik ere interesgarria litzake, ze badago jende askok hau ez duna ulertzen. Hori da, batzuk esaten dute, baina nola, baina ordaindu behar da, ala, hombre, gasto batzuk baitugu, eta pikin bat laguntzeko sikera. Guk, txakurrak beti ematen ditugu txerto guztiekin, amorroren aurkako txertoa, euskal komunitatean ez da derrigorrezkoa, baina beste lekuetan bai. Orduan, guk beti txertokin, urtero jartin txertoa ere bai. Odol analizi bat egiten diegu mediterranear gaixotasun, leishmania, filari eta gauza horiek aztertzeko, eta aldez aurret, piu ematen badu olakoan batetan, aldez aurretik tratatzen zaio. Orduan odolizia eginda, esterilizatuak,
bere pasaportea eta guzti. Orduan horrek dena badu koste bat. Orduan guk kobratzen duen adopzio tasarekin ez dugu hori dana kubrit. Zein gero, klaro, gero dago erresidenziantua. Eta gero hori gaixotasunen bat baldin bado edo emutzaren bat egin behar zaio hori aparte da, noski. Eta txakurrezitzaileak ere asun. Eta, bueno, eta txakurrezitzaileak ere. Dena esan behar da, hemen. Ondo dago, dena esan behar da. Baita ere. Edo zen gauzak bere egiten dugula, gasto bat suposatzen du. Orduan, zerbait korra dugu gastu horiek laguntzeko. Gastu horiekin, tasa horrekin ez da minimoa kubritzen, baina bintzat lagundu. Bai, adibidez jartzearen orain dauzkate 4 txakurkume eta daramakizkite beraiekin pare bat hilabete edo. Eta izan da pare bat hilabete hauetan hori ikusten zen ez zutela kaka ondo egiten, izan dira albaitarira ez dakizen buelta, kotxean sartu, albaitarira eman, ekarri, pentsu ezberdina probatu, janari natural egin, arroza egin, beraiekin egon, ikusi nola doazten, jarraipen, eguneroko jarraipen bat, ez? Bai dauden residentzikoek komentatzen zieten nola zijoazten, gehiago juten geanean ikusten dituguna, ikusten genituen eta baloratzen genituen nola zeuden, baina izan da, nik ikusin dut kriston lana dagoela guzti horren atzean, bai? Eta hori txakurkumeak dira, eta 2 hilabetera makite beraiekin, eta bakuna guztia jarri bartzaizkie, eta bai sortu zaizkien osasun arazoak, bai, hor mugimendu asko dago. Lourdes Arrien Marinak, gure saioaren, edo behintzat gure saioaren txakurren zatiko entzulea morra duenak, esaten dizue, zorionak egiten duzuen lanagatik, asun. Eskerrik asko. Ze koste du txakur bakoitzak zuentzat? Zagir kuantifikatu daiteken, edo baina... Gutxienekoa, arrak eta emeak berdina da, esterilizioa emeara zertxo bat garestiago da. Orduan, horkin bat gehiago izaten da, emearen adopzioa, katu hemendik. Zuten ari ginen hor mikrofonoa. Traskaztarate bat eta katu ari zen. Bakizue, katuak nahi duen egiten dula beti, eta, berak nahi zuen hemendik pasatu eta pasatu da. Beraz, hemen eta garran artean alde txikia badago, esterilizazio prozesua aldatzen delako zerbait, baina... Bai, azaltzen hori, alde pixkat badagoela sexuaren arabera, baina... Bai, kalkulatu gutxi arabera guk eduki ditugun gastoak, minimo hiekin, orain ez dut aurkitzen papera, uste dut zela 300 euro inguru, 350, 400 euro inguru, minimoak, txertoak, sterilizazioa eta odol analizia. Eta guk kobratzen du adopzio arrak direnean 225 eta emeak 250. 225 eta 250. Beraz, adopzioa egin nahi duenak badaki zein den horrek suposatuko duen kostua, bide batez jakin behar du horrekin zati bat besterik ez dela ari ordaintzen, eta falta den zati hori askotan norberaren poltsikotik, norberaren lanetik, eta emozioetatik egiten du asunek izak, eta baita berarekin batera Setters jomen ari den Marta Aranoa. Beraz, guk asteko eskerrak eman bardizkizuegu asun egiten duzuen lanagatik, eta zorion du, ze ikaragarria iruditzen zaigu, eta berriz ere esango dugu, Setters Home jarrizkero dozin bilazaietan erresa aurkituko duzue euren webgunea eta informazio guztia, baina bestela webguneare erresa da Setters Home, bite ditu settershome.eu. Hori da webgunea, eta hortik informazio guztia daukazue, donazioak egiteko, zure dirulantzak egiteko, bazkide egiteko, txakur baten aitaponte edo izateko. Denetarik informazio guztia bertan baduzue, beraz, gure gonbitea eta gure gomendioa edo, buelta bat eman, saiatu eurekin ere bat egiten eta zuen aletxoa jartzen, guzti honek zertxo baite hor barruan mugitu balima dizue, pentsatzen dut asunek izari ere mugitzen diola, emozioetan askotan egindako lan horrek, eta emozioak batzutan elikatu, baina batzutan koste emozionala ere asun izango duela honek.
Mila esker eskaini diazuen tarte honengatik, gure lana azaltzeko eta kontzientzia batzuk itzeko. Mila esker, asun ekiza, zorterik onena, egiten ari zaneten lan horretan, eta indarra asko beharko duzu eta. Izan ondo, agur. Bai, aio, gero arte, agur. Older than the trees, younger than the mountains. Whitney talde Chicago harraren ahotsean, John Denverren abesti mitikoa. Take me home. To the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Etxerako bidea aurkitzen duten txakurrekin edo txakurrentzat etxerako bidea edo etxea bilatzen duten pertsonekin. Itxiko dugu gaurko bigarren kafea astelena gaindituta, bihar gauza mordoa ditugu kontatzeko. Candido Ibar, Pablo Ibar naita izango dugu gurean, Maitena Salinas gurekin izango da. Honen inguruan egindako eta zinemaldien estrenatu berri den dokumentalaren inguruan aritzeko. Baditugu gai mordoa lantzeko eta Dona Peianiz Nitorekin ere emozioen tartean murgilduko gara. Nora Oteiza, mila esker eta datorren astelenen arte. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Fari Baxeikan, zuere agurtuko zaitugu datorren astelenen arte. Zu txakurren tartea bezala zatoz gurekin astelenero. Bai, gainera, ze emozioekin, betetzen hau zuen, nauen batez txakurren tarte honek. Bueno, animo, zuk ere baduzulako txakurrekin lotutako emozio edo korapilotxoa horre sendatzekin. Eskerrik asko, Fariba, astelen arte. Go, Juri Ezeiza, bihar arte, zu hemen jarraituko duzu, txakur bila eta etxe bila. Bueno, eta zuei mila esker hor bestaldean izateagatik, bigarren kafearen 60. atzean utzi, eta bagoaz, biharkoa, prestatzera. Bihar gehiago izan ondo, eskerrik asko. Aio. To the place